Gorka, nora doaz desagertzen diren ponpak? Ponpen erreinura. Baizea. Bi anaiak barre algara batean hasi ziren. Nola egongo da ponpen erreinu bat? Hori ezinezkoa da. Ezta? Zegoen bai ponpen erreinu bat. Eta Urkok eta Gorkak laster izan zuten horren berri. Arratsalde batean, Urko ponpekin jolasten ari zela. Urko, egingo aldugu munduko ponparik handiena? Bai, ea ez da egun azkar puskatzen. Lortu zuten ponpa erraldoi bat egitea. Baita ponpa barruan sartzea ere. Eta ponparekin batera, desagertu ziren bi anaiak. Eta ez asmatu non agertu ziren? Ponpen erreinua! Han zeuden munduan desagertzen ziren ponpa guztiak. Eta Urko eta Gorka saltoka ibili ziren batetik bestera, ohe elastikoak balira bezala. Horren ondoari ziren pasatzen, ez zirela konturatu, iluntzen hasi zela. Urko, nola itzuliko gara etxera? Galdetuko dugu gazteluan? Erreinuan bazegoen gaztelu bat. Eta hori zen etxera itzultzeko bidea. Atea irekitzean, etxean azaldu ziren bi anaiak. Non ibili zarete? Afaltzeko ordua da! Bi anaiek elkarren artean gorde zuten ponpen erreinuaren sekretua.